oportunidade hona dela gazte empatiak bertara zutena da bertako gizarti barrotik ezetutina. Berak gizarti bat zelan funtzionatzen da bai ikusti importanti da gero bertan sortuten zuzen harremana ni pentsa dut positibut zela. Azkenian harreman eukideu hango jendeak inta ikusi nola iteuten lana, ze hutxune dauden, batzutan igual frustrazio azten ikan, zen egin dituen gauza asko betu, baina ezin dezu ez da ustea nola iteuten lanan eta kontuatzea zurekin eta kalazter ikusia eta horre perspektiba asko zabaltzen duzu. Pues me llevo una experiencia súper enriquecedora. He vivido en un sitio que no sabía que la gente vivía con esas condiciones y no sé, me llevo una experiencia que sirve para valorar mucho más todo. Una experiencia en la que verdaderamente aprendes, creces y valoras muchas cosas. Son muchas cosas las que aprendes allí y son muchas experiencias las que te llevas y te transforma a nivel profesional, pero a nivel personal sobre todo. Oso esperientzia berazgarria izan dela bere osotasunin. Gazte empatia berak esaten dabena pentsut beteti lortu gule. Gu atzalditan, eurekin juten futbolin jolasta, voleibolin jolasta, eurekin tabernetan amaitzen genuen. Guk lehenengoko egunetik, edo lehenengoko astetik hango jente gazti esautzen jun ginen. Eta hango jente gaztiaz zerbeza bat hartza juten ginen, hango jente gaztiaz eigu gure proiektu bai. Ez tala bakarrik ikusle modun egon garian eta geure proiektu garatu gule, baizik eta proiektu komun bat eratu ahal izegule eta eurek esautzeko aukeri aukigule.